Ongi etorri prentsaurreko honetara. Filma Rocks, sail ofizialekoa. Eta gurekin ditugu gidoilaria Teresa Ikoko eta zuzendaria Sarah Gavran. Nahi duzunean, hasi egingo gara. Kaixo. Zergatik aukeratu zenuen Londres, bai? Biak bertakoak gara, Londresekoak gara, Teresa eta biok. Bai, azaldu iezu nun hasi zinen. Hackneykoa naiz, Londresekoa eta filma bertan gertatzen da. Eta noski nik ezagutu eta maite dituen emakumei omenaldi moduko bat da. Hemen ikusten duzuen bezala, Londresen etnia ezberdinak daude, nasketa bat dago, eta emakume horiek ez dira askotan ikusten filmetan, eta hori lortu nahi genuen. Zorionak, filmarengatik asko gustatu zait. Telefono mugikorrei buruz galdetu nahi nuen, sare sozialei buruz. Ez da gehierik ikusten filmean, hasieran bai ikusten dira mugikorrak, hasieran batez ere, eta sare sozialak Instagramen bidez. Baina, gai horiek gehiago garatu zenituzten filmean eta azkenean behar badakendu egin zenituzten, edo hasieratik horrela izan zen? Bai, aipatu genuen, edo itzein genuen horretaz, ez, sare soziali buruz hitz egitea buruz eta bar, baina bestalde nahi genuen film hori ez kokatzea une jakin batean. Ez gehiago nahi genuen adiskidetasunaz hitz egin. Horretaz hitz egin nahi genuen. Eta nola denok zaintu dezakegun lotura bat era horretako maitasunarekin edo diskretasunarekin. Eta bai, egia da, Teresak esan duen bezala, sare sozialak oso azkar pasatzen dira, eta guk zentratu nahi genuen neska hoiengan eta zeinen konplexuak ziren haien bizimodua bizitzak eta bar, eta kontzentratu nahi genuen bat adiskidetasunean. Beste galderarik? Bukaerari buruz galdetu egin dizueke, zer nolako esperantza dauka familia honek, ze uste duzu gertatuko dela filma bukatu eta gero, zu oso ona zara Teresa amaierei buruz hitz egiten. Bai, asko hitz egin genuen bukaerari buruz, aukera ezberdina genituen, eta Teresak beti azaltzen du nola garrantzitsua den bukaeran emakume horrek aukerak izateak, ez dakigu ze gertatuko den benetan, emakume gehiago badago egoera horretan, batzuk ez dute ondo bukatu, baina ikusten dugu emakume honek badaukala gaitasuna maitatzeko, adiskidetasunerako, beraz hori iradoki nahi dugu, esperantza iradoki nahi dugu. Berriz ni. Aktorei buruz hitz egin nahi nuke protagonistaz batez ere Roxy buruz, nola aurkitu zenituzten? Teresa eta Claire hasieratikan gurekin egon ziren, eta gauza oso berezia egin genuen film honetan. Neskak aurkitu genituen, gidoia idatzi aurretik. Beraz, gidoia idatzi genuen, baina neska hoien arabera. Prozesua oso luzea izan zen. Eta aktore zuzendari zoragarria izan genuen, Fish Tanken lan egin zuen, adibidez, Lucy Party da bera, eta Jessica Strakerekin batera egiten du lan, eta gurekin batera zenbaitetan eskoletara jo genuen, beti Londreseko ekialdean. Eta ia urte bete behar izan genuen prozesu hori egiteko,
gehienetan pare bat hilabete ematen dira horretarako kastina egiteko, baina kasu honetan askoz luzeagoa izan zen. Alde batetik ikerketa lana egon zen, eta beste batetik kastina bera. Alegia, eskoletara jotzen genuen, berak jotzen zuen zuzendariak, eta gugana etortzen zen gero horren esetasunekin eta bar. Azkenean, 30 bat edo batu genituen, edo zein aukera genezaken, etzegon horlako profil bat ez genuen nahi neska bat olakoa edo alakoa zena, baizik eta neska interesgarriak nahi genituen, eta bidaia hau egin nahi duten neskak nahi ditugu, gurekin batera lan egingo dutenak, baita sorkuntzari dagokionez ere. Teresak Bukiri buruz hitz egingo digu, bai, Buki ezagutu bezain pronto jakin nuen bera izango zela, filmean agertuko ziren zenbait gai ordezkatzen zituenak, adina baino zarragoa zirudien berak, bazuen zerbait berezia, alde batetik helduagoa zirudien, baina beste batetik bazekien disfrutatzen, maitasunako gaitasun hori bazeukan, eta umearen ezaugarri batzuk ere bai, oso magikoa iruditu zitzaidan. Nere aizpak ekartzen zizkidan gogora, eta bestelako konexio bat ere bat zegon, Britaniarra dira, baina baita Nigeriakoak ere, eta oso gertu bizi ginen elkarren gandik, eta bazirudien, pixka bat suerteak elkartu gintuenak, ez? Hori zela gure patua. Hasieran, pentsatzen hasi ginen zein izango zen lagun mina eta zeintzuk izango ziren gainerakoak. Baina gero, prozesuan zehar modu oso naturalean lan egin genuen, denbora asko pasatu genuen elkarrekin. Eta benetan, adiskidetasun benetako bat oso intensoa sortu zen Britainiarra eta Somaliarra zen neska horrekin, ezta? Eta orain benetan oso lagun minak dira, blutak modukoak bihurtu omen dira, beti elkarrekin ibiltzen diranak. Teresak eta Clarek adiskidetasun horren berri idatzi zuten Britainiar Somali konexio horretatik abiatuta, eta horregatik izan zen, neska horiek ezagutu genituelako. Mil esker film honengatik, hain konplexua eta hain argia den film honengatik. Harritu izan zaite amorrurik ez aurkitzea. Roxengan. Eta baitare nola etsipen sentsazio bat dagoen film honetan. Eta hori geratzen da, ezta hor badago belaunaldi bat, nolabait marginazio hori, baztertze hori onartzen duena. Gizarte ikuspegi batetik, ezakit horretaz zerbait aipatzea gustatuko litzaidake, hartu zenituzten erabaki horiek, alegia zergatik ez duten amorrurik sentitzen, ez dago amorrazio politikorik ere, eta etxipena sumatzen dut nik hor interesgarria dena bestalde. Nik uste dut film gehiago badaudela bazterkeria hitz egiten dutenak eta amorrua agertzen dutenak. Eta askotan entzuten dugu gazteak problematikoa direla, bandatan sartzen direla eta bar. Eta hor ikusten da zer den giza bazterkeriaren ondorioa. Eta noski gazteek arrazoi asko izango lirateke amorrazia sentitzeko. Baina naiz eta aukera onenak ez eman, saiatzen dira nolabait onena hartzen, onena ematen. Eta guk hori ospatu egin nahi genuen. Jendeari gorazin nahi diogu gazteak nolakoak diren. Potentzialez aukeraz betetako pertsonak dira eta behar bezala tratatzen baldin badira, orduan aukera horiek mugagabeak izango dira. Eta
bueno, horrela sentitu genuen filmaketan lan egin genuen bitartean, eta ikusten dugu, orduan ikusi genuen bezala, baina baita orain ere, benetako aukerak dauzkatela. Londresen zerbitzu asko bertan bera geratu dira, baina orain badago jende berria, adibidez drama eskoletan edo antzerki eskolekin eta lan egin dutenak, eta hoiei esker bai ikusten ari gara bestelako aukera gehiago. Eta orduan, referentzia bat eman nahi dugu hori guztia filmetan ere ikustea, eta ez beti arazoa, beti eta soilik arazoa ikustea. Ez nik uste dut oso ondo azaldu duela. Eskoletara joan giranean, eta Teresak gehiago ezagutzen zuen egunerokoa, gaztekin lan egiten duelako, baina edozein kasutan eskoletara joan nintzenean konturatu nintzen zenbateraino naiz eta egoera sozioekonomikoa zailean bizi eta bar, nola gai diren pozik bizitzeko egunerokoan eta ze indarra daukaten. Eta, bueno, horrek harritu egin ninun, eta filmetan askotan ez dugu hori ikusten, eta, bueno, benetan landu genuen, aurkitu genuen hori, bertan zegoen hori. Bueno, elkarrizketa bat eskatu behar nizuen besterik gabe. Nola garatu zenuten neskaren eta mutikoaren anaiaren arteko harreman hori? Teresak historia sortu zuen. Ze sorreran edo hasieran neska hoiekin lan egin genuen, baina ez geneukan, oraindik ez geneukan historioa, eta Teresak sortu zuen hori. Bueno, horri bueltaka ibili izan, eta bere bizipenetatik abiatu zen, eta bar, eta bar. Historia horretan, bueno, bazegoen anai bat, Lucy eta Jessica mutiko horren bila abiatu ziren, eta, bueno, hau gelan sartu bezain pronto, ikusi genuen, bueno, sorkuntza gaitasun ikaragarria zeukala, irudimenerako gaitasun ikaragarria zutela, eta Roxekin lortu zuen harreman hori, Roxekin sortu zuena, bueno, benetan izan zen, bueno, anai arreben artekoaren parekoa, batzuten elkar maite zuten, beste batzutan elkar gorrotatzen zuten, ez dakite erantzuten ari nahi zen, baina hori guztia gertatu zen, ez? Pixkat aldatzen joan zen, garatzen joan zen, benetan anai arreba bezala batzuetan, bueno, erraza gertatzen zen berarekin egotea, beste batzuetan ez, eta, bueno, beren artean, horrelako pasadizoak egon ziren, berari tokatu zitzaion, neskari, Roxy tokatu zitzaion, baina zuzein uste duzu zela, Denzel Washington ala, zer? Zorionak eta eskerrik asko film honengatik, ezta? Gaia garratza da, gogorra da, baina la ere esperantzari bidea ematen diozue. Eta holako filmei esker, bueno, zinema oraindik ere maite dugu, zorionak benetan. Galdera honako litzateke, zerbait esango zenukete? Pertsonaia jakin baten gainean Roxeri buruz, ezta? Alegia geroago etortzen da neska hori. Zer esan nahi diguzue pertsonaia horren bitartez? Mila esker eta zorionak berriz ere. Eskerrik asko. Bai, Roxeri buruz. Bueno, lagun talde bat erakutsi nahi genuen, nahiko sendoa, baina ez genuen santu baten moduan adirazi nahi edo deskribatu nahi Rox, eta bueno, ikusi nahi genuen nola berak ere, okerreko erabakiak ere hartu zituen. Bestalde adirazi nahi genuen baitere nola aur batzuk atzera gelditzen diran, ikusi nahi genuen, bueno, nola reakzionatzen zuten gazteek Rogox desagertzen zenean. Bueno, askotan aurrak bialtzen dituzte edo eskolatik kanpo gelditzen dira. Eta, bueno, hori ere ikusi edo erakutsi nahi gezuenen Roxerengan. Beraz, hemen konplexutasun bat adierazten ari gara.
hemen ikusten dugu bestelako neska bat, berandu iristen dalako, arazoak sortzen ditulako patioan, ez dalako erraza kontrolatzea, eta beti ikasle problematiko bat izan da bizitza osoan zehar. Eta ez zaizkio aukerarik ematen, besterik gabe bidali egiten dute eskolatik. Eta aldiz, Roxek baditu lagunak eta horrelako sendotasun bat ematen dio, egonkortasun bat ematen dio. Roxe besterik gabe galdu egiten da, ez dago lekurik berarentzat sisteman. Orduan hori saiatzen ari ginen islatzen Roxeiren ikuspegitik. Teresak hobeto ezagutzen zuen umeak alde batera uzten zituen sistema horrekin, baina ni benetan harrituta geratu nintzen, nola aurrak eskoletatik bialtzen dituzten gauza txikiengatik, eta nola galtzen diren sisteman. Zorionak, filmarengatik oso argia da, eta naiz eta zailtasunak ikusten ditugun, protagonistak bizi dituenak, hala ere oso baikorra da. Eta galdera litzateke nola lortu zuen espiritu baikor hori transmititzea, ez? Naiz eta, zailtasun ikaragarriak bizi dituen neska honek. Neskengandik dator neurri handi batean. Prozesuaren ondorio izango da arrakasta, nik uste dut. Azkenean maitasuna ikusten da film horretan maitasuna egon zelako, bertan da 100 emakume egon ziren hor, irakasleak bertan egon ziren, ikastaroak, amak, aizpak, hoi guztiak hor egon dira. Lagunak, beraz, esango nuke, Joy, hobeto esan da, maitasuna eta zorion ikusten baldin badugu filmean da hori guztia jaso genulako prozesuan bertan. Eta gero badaude hor topiko batzuk, alegia umeak gaiztoa dira eta horregatikan gero gaizki ateratzen dira, hori ez da guk ikusi genuena, naiz eta zailtasunak izan benetan jende zoriontsua da eta soinu egiten dute, zarat ateratzen dute eta bar. Oso pozik gaude hori ikusi baldin baduzue, hori jaso baldin baduzue filmean, ze horrelako gazteak dauzkagu Londresen eta jendeak hori ikustea nahi du. Eskerrik asko zure hausnarketagatik. Filmaketan zehar saiatu ginen lasai pozik egon zitezen, eta horrela uste genuen lortuko genuela zerbait adibidez, zerbait divertigarria gertatzen baldin bazan, edo hori saiatu ginen erakusten. 3 kamera erabili genituen zenbaitetan, ez genuen sekula ez genuen esan action hasi aurretikan, hasi edo eta bar. Gehienak emakumeak ziren, set horretan zaudenak eta gehienak gazteak baita ere. Eta orduan, neska hauek kameraren atzean begiratzen zutenean, ez ziren kezkatzen, ez ziren beldurtzen, ez? Eta gero gainera prestakuntza handia eskaini genien, eta nik uste dute gai zirela, ben burua ziren bezala adierazteko. Kontatzea nola ikusten dituzuen horrelako filmek, alegia. Nik uste dute gazteek, nerabek beraiek ikusi beharko lituzkete horrelako filmak. Beraiek gero Marvel ikusiko dute, Marvelen pelikulak asko sinpleagoak izango ikusiko dituzte, baina, ea kezkari badu zuen, hildo horretatik, era honetako zinema, konplexua eta argia gazteek beraiek konsumitzeko aukera hori, pixka bate baztertuta dauden horiek. Pentsatzen dute horrek eskatuko zaituztela, ez da, baina nola egiten duzue publikoaren gana iristadin film hau, alegia hain zuzen ere gazte horiei, baztertuta dauden gazte horiei. Horixe nahi dugu, ez gazteen gana iritsi nahi dugu.
Eta, bueno, horrelako test batzuk egin genituen, eta asko gustatu zitzaidan horrelako erreakzio batzuk ikusi genituelako, ez, batzuk barre egin zuten, beste batzuk, ez dakit, adierazten ziguten, konturatzen zirela zer gertatzen ari zen, bueno, behar bada nik aurkituko nituzken tarte horietan, ezta? Beraz, gero zinema munduarekin eta banatzailekin eta zinemaldietan eta lanean ari gara hain zuzen ere ikusle horiek lortzeko. Baina nik uste dute hori eraikitzen baldin bada etorriko direla. Nik uste dut okerreko narratiba asko jaso ditugula, zergatik zenbait ez direlako filmetan ikusten, pantailetan ikusten, eta esan digute hori dela etortzen ez direlako, eta bar. Baina hori ez da horrela. Marvel aipatu duzu eta ni fan bat naiz. Eta nik negarre egiten nuen askotan ez pertsonaia bat hiltzalako, baizik eta, bueno, beti maite izan dituelako lako pertsonaiak eta lehenbiziko aldiz horiek ni maiten nautelako. Nik esaten dut nire helburua dela jendeari maitasuna itzultzea. Alegia hori eskaintzen baldin zaie, orduan beraiek joango dira zinemara. Ikusten badituzte, benburua ikusten baldin dute posterretan eta bar, joango dira, nola ez dira joango zinera. Bueno, enhorabuena por la película. Zorionak filmarengatik. Bitxia iruditu zait, gazten mundu bat ikusita, teknologia berriak ez daudela hain presente ere, ez da, neskatoek elkarri behiratzen diote, ez, garai batean Europan egiten zen bezala, ez da. Orduan jakin nahiko nuke behar bada egin dituzuen tailer horietan, ikerketa lan horretan hori horrela gertatzen zen, edota benetan mobilak gehiago zeuden beraien munduan, beraien bizitzan. I think they do look at each other and talk to each other, don't they? Bai, uste dut elkarri begiratzen diotela. Bai, noski mobiliare asko erabiltzen dute, baina egia da baita ere harreman bat badagoela eta eskolan debekatuta daude mobilak, beraz behartuta daude elkarrekin hitz egitera. Sí. ¿Más preguntas? Bada beste galderarik? Perdón, voy a intervenir. Bai, berriz. Neraben mundu bat da filmarena eta nik uste dute emakumeen ikuspegia dela nagusi hor, ez da? Bai, bueno, argi dago zuek hemen ikusita hori horrela dela. Ez dago harremanik mutilekin film honetan. Dena nesken mundua da. Nesken laguntaldea da, zergati da hori horrela, ez? Pixka bat, bueno, bitxia gertatzen da, ez da? Bueno, mutilak ez zaizkia hainbeste jola. Adin horretan. Bai, gidoiaren bertsio batean mutilak gehiago ageri ziren, baina konturatu ginen bortxatzea zela, behartzea zela. Eta une horretan, bueno, ez dute hainbeste hitz egiten mutilei buruz, Chris Bowney buruz bezala, ez da, horrelako fantasia bat balitz bezala, ez, horrela oso urruneko zerbait bezala, baina ez horrela gertuko pertsoniak bezala. Ajola zaiena garai horretan adiskidetasuna da, lagunak dira, eta horregatikan itzuli ginen horrelako gidoi batera. Argi geratu zen, emakumeen arteko adiskidetasuna dela lehen maitasuna, eta gero mugitzen direla mutiletara, ez? 14-15 urteko neskak ziren, eta seguru laizzer aldatuko direla, baina momentu horretan magia, interakzioa oso intentsua da. Eta hori ez dugu gehiegirik ikusten filmetan, ez da? Mutilak ikusten ditugu filmetan, eta horregatik hor aldaketa daude. Eta gero Ingalaterran nesken eskola asko daude. Eta, bueno, askotan gurasoek eskola horietara eramatea erabakitzen dute, eta hor noski nesken arteko harreman oso intentsua sortzen dira askotan bizitza osorakoak. Beste galderaren bat egin nahi baduzue?
I wonder if you gave thought to giving Pentsatu zenuten zerbait gehiago esatea gurasoei buruz? Amari buruz, zergatik hartu zuen erabakia, ze hemen dana ikusten da nesken ikuspegitik, baina behar bada beste zerbait buratu zitzaizuen, alegia amari buruz gehiago hitz egitea edo? Bai, hori garatu genuen, Clarek eta biok idazten ari ginenean. Atzera aurrera ibili ginen, erabakitzeko zer sartu, zer ez, nun zentratu, zertan zentratu behar genuen, alegia amarengan edo Roxengan zentratu behar genuen. Azkenean erabaki genuena izan zen Rox, hobeto esan da, ama alik eta ambiguena izatea. Alegia, egoera batzuetan gauzak gehiegi zehazten ditugu eta orduan hori ikusten dugunean iruditzen zaigu handik urruti dagoela. Kasu honetan, testuinguru bat sortu nahi genuen, zergatik lortu nahi genuelako jendea pentsatzea, ulertzen du zer gertatu den, askotan presio handiegia da, eta orduan nork bere narratiba sortzea nahi genuen, ezta? Eta horrela istorioa unibertsalagoa izango zen. Teresak esan duen bezala, film bat garatzen duzuenean bide asko aztertzen dituzu eta talde moduan atzean dauden istorioak eztabaidatu genituen eta azkenean, hori erabaki hori hartu genuen, ezta? Pixkate ukitu arinagoari heldu eta Roxengan zentratu. Hori da erabaki genuena. Bada beste galderarik? Bukatzeko gustatuko litzaidake zerbait esatea alderdi bisualari buruz. Testura ia dokumentala da, naiz eta fikzioa izan, baina kalitate hori asko gustatu zait, argazkilari zuzendariarekin, nola lan egin zenuten, oso ona da zuzendariari. Halaindi bat, film asko egindakoa da, uste dut 50 film luze inguru egin dituela eta 5 seme-alaba ditu, ez dakit nola egiten dituen gauzak, baina berak berehala erantzun zion gidoiari. Teresak eta Clarek sortutakoa. Oso modu interesgarrian erantzun zuen gainera. Iraganean gizonekin lan egin nuen, argazkilari gizonekin, baina kasu honetan, erabaki nuen emakumeen gana bakarrik joatzea. Eta, horrek begiak irikizizkidan. Elkarlani dagokionez, emakume zoragarriak ezagutu nituen, lehen ezagutu nituenak. Eta Helein hurbildu zen, etorri zen, eta modu oso emozionalean erantzun zuen. Estena bakoitzan emozioei buruz hitz egin zuen. Eta denok erabakita geneukan, aldez aurretik 2 kamera izango nituela, eta argazkilari batzuei hori ez zaie gustatzen, baina kasu honetan lortu naizena zen neskak ahalik eta modurik askeenean lan egitea. Heleinek zerikusi handia izan zuen erabakitzerakoan benetako lekuetan filmatzea. Ez genuen set bakar bat ere erabili. Eta orduan neskek sentitu zuten beraien inguru propioan edo naturalean zeudela. Ez zeukaten dokumental batean bezala funtzionatu beharrik, zenbaitetan antzekotasunak zeuden ere. Kamera eskuan erabili genuen askotan, baina zenbaitetan hanka jarrita ere bai, baina oso modu malguan funtzionatu genuen. Rachel Clark operatzaile oso on bat ere izan genuen, eta horrela funtzionatu genuen, denok emakumeak izan ziren, eta horrela funtzionatu genuen. Bukatu egin beharko dugu, mila esker, hemen egoteagatik, Teresa eta Sara, eta zorte on filmarekin. Eskerrik asko.